会社名に対して。会社を兼任します。あなたと。ダーキス。むちゃ。もう、派遣でさす。ね、こいつと、いろしろは、みてんじゃら、そくねおいてあるめん。ポストねえわ。めでばい。そむちゃべんごばいて。わ、めでたりして、めたいやが。まい。悪党が。まい。のらしたなしですね、ものをねえたんだよ。ば、べてやりないさのなんつるきやいん。えた、ba, ilusio hori banekan. Amabost urten ditula Ainhoa Alberdi zarauztarrak martxan jarri zuen taller bat zarautzen. Eta nire ikastolan ibiltzen zian lagun batzuk ara juteko azian, enteratu nintzen. Eta bazekiten ez nik antzerkia nahi nula, ba, bisatu zioten, da horra ziginen, amabost urtekin. Amatu. Ondo. Oso ondo. Bebe. Lujo bat. Eta gogo gantzea hola. Zuelen dengo obra edo. Bai. Zarautzen iten da kalerki izeneko ba, kale antzerki pakata bat. Zalpeminetan. Bai, hori da. Justanean lehenengo aste burua, bigarren aste buru inguru hortan. Eta normalian lehenengo antzerkia betiten zuen Alproja antzerki taldeak. Eta Ainhoa ibiltzen zan garai hartan Alprojan. Gu ere hasi ginen Alprojan, baina Alprojak Euskal Jaitan egiten duan zerkia, ba, lehenago, Uztailan, kalerkin egin genuen arako pregoi moduko bat, eta eginen kalea, ba, sudurgorriakin, klauna improvisak eta lako... Ba... Ikara garri ezen zan. Aldo kaizego. Gehi egin lan du gabe, eta lehenengotan hori pixkat bertigoa izaten da. Ez da kasuan... Gidoi bat ola, baina, bueno. Bueno, baina, improvisaketak nire ustez emaiten duzun libertate hori edo. Libertate ondila. Baina, hasi berria zean hortan, bertiguare bai. Bertiguare bai. Baina, oso ondo basa ginen, egia esan. Eta izan zan pixkat kontrastia. Kalerkiko improvisaketa hori, eta gero Euskal Jaitako antzerkian, baina obra bat, guztiz lotuta, estenatokian, eta hor... Ia probatu genitu. Horretik egin dituzu antzerki obra pare bat, eta ni flipatuta meditu ne, gauza bat zengatu, egual okerinako, eta alabada esan lasaia, baina obra batzen, etzen un eduki Alestello zuzenari bezala. Alestellorekin jardun ginean Irrien Laguna ba. Keko proiektu batian. Ba. Izan zan... Uf, ez da gizimat urte bat. Ja, urte batzuk, bai. Ba. Irrien Lagunak martxan jarri zuten, ba. Piritxeta porrotxek. Ba. Atea zituzten... pertsonaia ezberdin batzu, Martin Bertxo... Ja, babi. Larga vista, hori. Eta jukinan ibilaldi batea, uste tondarrun zala, ena oso seguru, ibilaldiak batea Bizkaian, eta ingen unarako obratxo bat, Alexek gidatuta, eta Marikalambre izan nintzen. Lehenengo Marikalambre batea. Gero, niko gogoetzen, Anabela gai izan, setu zela, horiko lamenta. Bai, bai, bai. Telebizten ere, ikusi zaitzeu. Bai. Gonkale eta... Gonkale. Anuntzio bat zuten. Gonkale, zenue Gonkale nero nolatan. Gonkale, ba... Lehenengo aldiz parte hartu nunean, ebiko ditun zazpi urte, hemezortzi urte hor nun bait, eta izan zan, ba ez, ena oso, seguru, ez da egit, casting bat egin genuen, edo, ez, ez zan casting izango zan, Patxi Santa Maria aktore zara ustarran bidez, ba.
zebiltzan jende gaztean bila eta kontaktatu ninduen, baina sekuentzi baterako. Ah. Pertsonaia baia baten flashback bat iteko. Osa, pertsonaia bat gaztetan. Eta urte batzuk beranduago inun beste behin, beste pertsonaia bat, eta hua izan zan, hua bai casting eta orkestu nintzalako, baina ja ordurako formatu, oza, ja antzerki ikasi nun, eta ja, oza, jo nintzen castinga, enin duten hartu, baina, baina sekuentzi batzutako bai. Baina, saialtu. Bai, probatzen dugu. Azkenean ez dakizu, ze perfil, ze pertsonaia egongo dian, eta inkazatuko dezun, ez ez. Zuko emaiten duzu, zuge honena, eta gero ja ez dago zuge esku. Claro. Bai. Publizitatea egin duzu. Bai. Kasen anuntzio bat, egin nun. Donostian grabatu zena, oendala urte de xente, ja. Felizi kas. Ezan, berrogeita marmi aldiz bat zuten egin. Bertu bat zuen bat zuen horretik. Bai, aurrenengo plano bat nekan gainea. Eta, bero, oendala iru bat urte hola, Kellerreko anuntzia baitare intzutena hartzakekin eta hemen Donostian. Oie bilak Donostian daun Binai agentzian bidez. Binaiek iten ditu alako kastin handiak bai pelikuletako, eta euskal pelikula gehienetako figurazioak eta behar egite ditu. Bai, eta haiek deituta, ditu baina eta anuntzia dago da hor, nahi aldezu, ba, esperientzia gehiago. Onu dago jokitea, nik ere mutu gaizatuko ez. Bai. Sekula ez dakizu, haitu. Figurazioa nintua gainea, figurantia... Oso hundia da. Bai. Akaso, aktoka izaten baina errezago. Figurazioa? Bai. Bai. Batzutan gogorra da, eh? Bai. Bai, izazkenian egotia tokatzen zaizu. Egon da, itxoin, eta gu batzen ez, felizikaz grabatu genunean udarako anuntzio bat zan, eta grabatu genun udaberrian. Eta zan udaberri hauetako bat, eguraldi hona itentzuna, baina kristonotza. Eta aktore gehienak, ni galtzaluziak inion, nintzen bakarra galtzaluzia zituna. Baina beste guztia zeuden edo galtzamotzak edo gona motzekin. Eta sekulako hotza pasazuten. Ze hor geundeen, ah, udara ze ondo, hor zurriolan, dana surfero rollua, baino, kristonotza. Baina, hemen, ez dakizu, eguzukalegunan, ze egugalde zehatza izango den. Hori da, nire bai. Baina, zinema munduan, bi laburumetrai okeroz banago. Bai. Ene goazen. Nirez. Bankatuela. Ni uresakak ginao. Eta benaitak gauza asko. Egindagoa. Nomala da ez goazea. Azkena da goazen aiz. Zala odolean dara magu. Izan zala... Zarauzko literaturiarako promozio... Anuntzio, bueno, etzala anuntzio bat, azkenean labur metrai basan, luze xamarra zan. Eta lehenago indituetenak izan dira beste pare bat edo, baino izan dira, ba, ikusentzunezko ikasketak iten aidean jendian labur metraiak eta proiektu oso politak. Unibertsitate bako, eh? Hori da. Bueno, eta gaur egun, zeten egitea. Ba, gaur egun... antzerki, bueno, lanian nabil irakaskuntzan. Bai. Eta antzerkian jardun naiz Alurpean izeneko antzerki batean, proiektu batean, izan dela Amankai Gaztainagak zuzendutako obra bat, ba hori, Zarautzen, bueno,
zarauztarrak eta nire zarautzen formatua eta zarautzen bizina izen bezala, ba, sei aktore zarauztarrek indeun produkzio bat, Kalerkin urte urreneako, izan da antzerki itinerante moduko bat zarauzko parke batean ingen nuen, hiru egunez, bueno, bi egun eta urre estrenen aldia. Hori profesionalki, eta espero dugu jarraitzia, ze dintzen Kalerkirako baino pentsatzen dugu eta espero dugu moituko dala. Eta gero Bolondres mailan, o amateur mailan, Zarauzko Alproja taldea nabil, zuzendari bezala jardutenaiz, eta urte nahi geha, ba, bueno, urtero bezala Euskal Jai eguneako antzerkia prestatzen. Zagauzuko baitzuk paisaia hemen dut. Abai. Pentsa, paisa izan da benia. Ah, bitu. Idaia helia. Ba, bioiek alurpean hemen nerekin, ibilidea. Bebe, ez dakit. Ez dagoetuko zuen infazio konfokada gantzaila. Ez, ba, iruko eta hori musu bat emenen. Eta zuri baina mila eixuko etortzea gatu. Plazer bat izan da. Eta bitaluko diago guga ikusi dut. Kuxu eta agur bat. Hori da. Baina. Kuxu bat. Agur. Agur.